Bai, lehenik eta behin arratsaldeon eta Euskal Herria Bilduk erabaki zuen ez joatea Madrilera, segurtasun neurriengatik, baina adi egon gara, eta egon gara entzuten eta ikusten gaur eman den eztabaida, eta gure ustez motz geratu da. Zeren neurri ausartagoak eskatzen genituen, eta eskatzen ditugu guk, ez bakarrik arlo ekonomikoan, eta ez bakarrik enpresentzat, baizik eta sektore ahulenak babesteko. Krisi sanitario honen aurrean, gure ustez, sektore ahulenak babestu behar dira, hor daude familiak, hor daude pensionistak, hor daude bakarrik daudenak etxeetan, eta egoera prekarioetan dauden langileak eta hoiek babestu behar dira. Eta gero, bestaldetik, osasun arloan ikusten dugu, ez guk esaten dugulako, baizik eta munduko osasun erakundeak esaten duela testak egin behar zaizkiela pertsona guztiei, edo sintomak dituzten pertsona guztiei, eta zonalde batzuk edo intzidentzia gehien dauden zonaldeak konfinatuak itxi beharko liratezke. Hori da munduko osasun erakundeak esaten duena, eta guk uste dugu proposamen ona dela, eta eskatzen dugu estatuko gobernuari eta baita ere Nafarroako eta EAEko gobernuei neurri berberak hartzeko. Bestalde, ikusi dugu, zu ere hor itxialdian zaudela, egunotan hainbat eta hainbat balkoidatik, eta egin diren ekimen izan dira, bai osasunean lanean dabiltzan guztiei, bestelako jendeari ere elkartasuna eta esker ona adierazteko zen esanik ez bestelako langilei supermerkatuetan eta daudenei gaur bestelako protesta badago deituta, hain justu ere gaueko 9:00 estatu buruak erregeak mezua eman behar duelako eta badirudi horre ere mezu horren aurrean piztu dela nolabaiteko, azken denak etxean egonda ere, sare sozialetan eta deiadar bat, eguerdian ere izan omen da Ibarren, adibidez, sekulako ikusten egin irudietan jende asko. Ze balorazio egiten duzu mezuari buruz eta deitutako protestari buruz? Nire ustez, etxeetan isolatuak egoteak ez du esan nahi, protestak ezin daitezkela egin. Bai, era digitalean, adibidez, sare sozialetan, eta baita ere, balkoietan, terrazetan, eta uste dut ekimen interesgarria dela ikusita protestatzeko eta babesteko tresnak baditugula une honetan. Ikusita zein izan den eta zein izan zen erregearen komunikatua igandean aprobetxatuz alarma baten geundela eta gaudela eta foko mediatikoa beste kontu batean zegoela, nire ustez onartezina da, kontutan izan da, berak erregeak bazekiela oinordetzaren kontua eta ez duela egin edo ez duela komunikatu beste foko mediatiko bat egon ez den arte saiatzeko estaltzen gertatutakoa eta bestaldetik garbitzen bere irudia eta sakrifikatuz bere aita, kasu honetan Juan Carlos lehenengoa. Gure ustez, heldu da garaia gai honetan gardentasuna transparentzia egoteko, ikertzeko eta azken finean emoteko aukera gizarteari erabakitzeko ze estatu mota edo ze errepublika motak nahi dituzte. Gure ustez, Euskal Errepublika da biderik onena gure herriarentzat, baina uste dugu hori bozkatuz gero argitu daitekela. Azken kontu bat, Iñarritu jauna, Felipe Borboiko estatu burua izateaz gain, armadako burua ere bada, ikusi ditugu hainbat eta hainbat hiritan dagoeneko soldaduak eta emergentzietarako unitate hori badagoela, besteak beste Gasteizen, ze impresio egin dizu eta irudi hori ikusteak? Bai, nik pentsatu dut Noemi Kleineren liburuaren teorian, shock doktrinaren teoria. Gobernuak krisialdi bat aprobetxatuz, inposatu nahi dituela beste neurri batzuk beharrezkoak ez direnak. Zorionez, edo zoritzarrez, Euskal Herrian daukagu polizia tasa handiena Europar Batasunean. Baditugu poliziak soberan, esportatzeko beste leku batzuetara edo beharrezkoak diren beste leku batzuetan. Nire ustez, ez dauka zentzurik ekartzea une honetan kanpoko indar militarrak edo poliziarrak kontutan izan da
Euskal Herriko erakundeek badituztela tresna batzuk, badituzte polizi batzuk eta zerbitzu batzuk krisialdi honi aurre egiteko. Gertatuko balitz, eta gertatu daiteke, beharrezkoa dela laguntza kanpotik, horretarako egongo liratezke agintariek eskatzeko laguntza beharrezko balitz. Baina nire ustez, une honetan ez da beharrezkoa eta provokazio hutsa izan daitezke ejertzitoa, Espainiako ejertzitoa Euskal Herrira ekartzea eta gure kaleetan ikustea.